probatzea posible bada. Bai. Ekondo. A ber, albondiga horiek guazen ikusi. Bueno, kontatuko ez du pixkat prozesu, albondigan prozesua nor izaten den, a ber. Vale. Hau, alde batetik doi saltxie, da beste aldetik doi aukena. Oso ongi. Vale, saltxie egiteko da, zanahoria, porrue, da kipula. Gero, bebai, erabiltzen da, soberanue. Koinak preguntatzen zaio, saltxari. Ditura, da txinotik pasau, Bai. da horri irteten da saltxie. Gela egiteko ja, deko aukela, kipula, berakatza, perejile, pan de molde, Bai. arrautzak, urine, Eta hori dena, ta. hori gana ondo nastau, Ondo nasi. Gero, bolak. Bolak. Sofrido horren bolak, kostra egiteko da handik ez irteteko Bai. likidoetan. Eta zenbat denbora behar dute hor txur egiten albondigak? Ordu pare bat, Bai. bai. Probatu behar, goi, albondigak, gora, pera, probatu behar.